Barkatu mai izala? Baserri bat. Nola dakizue ba? Baserri dagoelako olio bat. Behi bat. Eta beste alde hauetan zer dagoen ez duzu ikusten, ez da? Ikusi nahi duzue handiagoa. Eta nahi duzue haien historia kontatzen. Bagoaz. Hauek badira Saioa, Unai, Antxike eta Eneko. Bai, nebarrebak ziren. Eta egun batean euren aititxe amoma bizitatzera joan ziren. Bizita bapatekoa izan zen. Ez ziren aititxe amomari ezan joango gara bizitatzera ez, joan ziren sorpresa bat ematera. Adakizuen nortzuk ziren? Euren aititxe amoma? Haiek. Aititxe Josep eta amoma Josefa. Baina sorpresaz joan zirenez, aititxe eta amomak ez zeukaten bazkaririk prestatuta. Aiene, bazkaririk ez dekogu, zer egin aldugu bat. Orduan, amomak ezan zuen baserri batean bizi gara. Bururatzen zait, zuei asko gustatzen zaizuen plater bat eta hementxe bazarrean dauzkagun gauzekin prestatua duguna. Eta esan eta egin. Bazarrean hainbat gauza zeuzkaten. Orduan, lehenengo eta behin, Eneko joan zen zelai handi batera eta hartzen garia hartu zuen. Garia hartuta hurbildu zen zelaiaren bukaeran zegoen errota batera. Eta errota horretan sartu zuen garia. Eta hantxe harri handi batekin garia txikitu zuen, eta horrela zer lortu zuen irina. Handik hurbiletik zegoen baso txiki batean, justu bazarrearen ondoan, Saioa lortu zituen perretxiko goxoa. Eta berriro bazarrearen beste alde batean, zegoen korta handi batean, Unai lortu zuen esnea, bai. Behiari gozo egin zion, laztandu zion, eta esnea lortu zuen. Eta bat falta zaigu ez da? Gogoratzen duzue, bere izena? Olioa. Bai, baina nor joan zen olioaren bila? Horixe! Pantzike hurbildu zen olioaren gara. Eta olioak ipinitako arrautzak hartu zituen. Lauro bueltatu ziren aititxe amomarena. Eta aititxe eta amomak arrautzak ondo irabiatu zituzten, nahastu zituzten esnearekin eta irina pixka batekin. Eta hori guztia egin eta gero, perretxiko kroketa goxoak jan zituzten. Egia ala gezurra, bi begien artean, sudurra.
No, ahí no parece. Bazu, atxera ez. Aurrera. Aurrera, bale? Bat. Eta orain, gareri. Lau. Tienes que hacer